Gezurra da, tamainak ez duela inporta. Ez dira alperrik operatzen urtean 15.000 zakil luzatzeko, noski. Gainera, gizona gizon izango bada, ezin izan daiteke penetratua ipurtzulotik. Ezin mintzatu daiteke gizonezkoa emozioez. Buna bai, pixkat bai, baina gehiegi ere ez. Gizonok gure hauskortasunak ezkutatzen ditugu. Eta ez dugu laguntzarik hain erraz eskatzen. Eta debekatuta daude gure arteko besarkada. Eskutik heltzea bezalako keinuak. Xuak. Gizona. Gizon izango bada. Horregati daukagu guk ere askatu beharra. Eta ez bularreko gileak soiltzeti bakarrik. Eure buruak maitatu eta onartu behar ditugu. Bat egin emakumeekin feminismoan. Feminismoa espaitator emakumeen interesak babestera eta gizonezkoak mehatxatzera. Berdintasunean libre eta zoriontsuago izatera baizik. Ez didazue esango berdinago eta zoriontsuago izan nahi ez duzuenik. Ta zer egin dezakegun horretarako? Bat, lanketa pertsonala autokritikaren bidez. Bi, taldean elkartzea eta bat egitea 21. mendeko borrokarik interesgarrienarekin. Hiru, konplize ez izatea gizonen arteko gizonkerietan. Lau, emakumeak entzutea eta irakurtzea eta batzuetan isilik egoten jakitea. Bost, norbere biktimismoa lantzea eta galdetzea zer den gaur eta hemen emakume izatea. Zer den gaur eta hemen gizon izatea. Gizonok ere, bandera morea jaso beharra daukagu. Gizona, gizon izango bada.